Arabako ardoari buruz. Zeinik defendatuko du erabakia hemen dagoela Araban, Araban Herriozan? Zeinek defendatuko du? Madrilen eta Logroñon ez direla erabakiak hartu behar. Ezin direla inposatu erabaki hoiek. Zeinek defendatuko du? Ba, edo EH Bilduk egiten du, edo ez du inorrek, edo ez du inork egingo. Eta EH Bilduk argi dauka, bere ardogileen aldeko apostua egiten du. Hemengo ekonomiaren, motorearen aldeko apostua egiten du. Eta ardogintzaren aldeko, Arabako ardogintzaren aldeko apostu garbia egiten dugu. Bien bitartean, hor daukagu Maroto jaunak, Valladolideko ardoetaz hitz egiten, omen, hoietako bat on bat, bere abizena, bere izena daramalako, ez? Hori bai, gaur hemen argazki ateratzera hor etorriko dira. Hori bai aurpegi gogorra. Baina ez bakarrik Arabako ardoarekin, baita Garoñaren kontuarekin. Arabarren segurtasuna eta osasuna jokoan dagoen gaietan. Baita Foronda eta Trebiñuren gaiekin. Hoiek defendatuko dituzte gure interesak? Ez, edo esan bezala, edo EH Bilduk defendatzen ditu, edo ez du inor defendatuko. Edo Espainiatik telekomando batekin erabakitzen dute Euskal Herriak zer izan behar duen, edo guk gure heldutasunetik erabakitzen dugu zer nahi dugun. Mugari gabe, gure erabaki guztien jabe, garen edo beste batzuek beste nonbait erabakiko dute. Eta hori da argi eta garbi aldarrikatu esan eta egingo duguna, gure bizitzen benetako protagonistak izango gara. Beste inork ez digu esango zer den pentsatu, sentitu eta erabaki behar duguna.